Eskalagunek asizin Bermiora, Bai. Garzianera. Konservatara? Konserva, ez. Zarik eta etxen izebazeneko arixe. Zara dun fabrike bat egon zan. Dareixe asizien Eta hemendik Busturitzik jente asko hasi zanara? Busturitzik jente asko joan zanara? Ez, zemar da hasiko zin, jubilazio bangudeko eta 10 edo 12, olakun bat. Eskalagunek, Bai. Bai, ze orduan esan izeten erreza Andraskoak kanpoan beharren astea, ez da? Keba, krize da, edo lontxek. Eta horrek Andraskoak neskak beharren hasten zirenean, gero kasureko eskonduten zirenean itxiotzen beharrari, edo segidu itzen beharren, edo... En general itxi. Pentsarik segidu babien, esaten deguen batzuk. Ai, segidu badun, bai, nok. Noin jenti segidu itzen deu, eskondut egon arren behor duen, keba, pentsabez.